Euskal Herrian gabonak magia eta tradiziozko uneak dira. Kale argiztatuek herri eta hiriei kolorea ematen diete. Txikitxoen iluzioak, ohiko merkatuek eta familiako elkartzeek korpusten dute gabonetako espiritu hori. Olentzero, Euskal Herriko gabonen simbolorik nabarmenena, abenduaren 24an jaisten da mendietatik. Lesaka eta Oiartzun artean du jatorria, eta bere historia neguko solstizioari lotuta dago. Hau da, urtaro aldaketa ospatzen zuten antzinako euskal sinesmenetan funtsezkoa zen unea. Eguberriaren etorrera. Non sua eta beroa plazatik etxera eramaten ziren. Olentzerok, ohitura horien eta gaur egungo gabonetako tradizioen arteko trantsizioa simbolizatzen du. Baina ibilbide honetan ez dago bakarrik, Mari Domingi du bidelagun. Olentzerorekin batera gabonetan opariak banatzen duen artzaina. Bere izena azken hamarkadetan eman da ezagutzera. Naiz eta pertsonaia Resurrección Maria de Azkuek bildutako horren Mari Domingi abesti tradizionaletik berreskuratu zen. Gabonetako jaiotzak ere oso errotuta daude. Gasteizko Floridako jaiotza monumentala, estrainako 1962an instalatua, garrantzitsuenetako bat da. Artilan tamaina naturaleko irudiak ditu, bertako artistek sortuak, eta urtez urte zabaltzen da parkeko haitzuloko bisitarien dohaintzoi esker. Horrez gain, era honetako beste jaiotza batzuk ere badaude. Hala nola Gipuzkoa plazakoa, Donostian. Gabonetako kabalgatak ohitura berriagoa dira. Errege Maguen Bilboko lehen kabalgata 1994an egin zen, radio emisora bilbainaren ekimenari esker. Ordutik, prozesio hauek Olentzero eta Mari Domingiren kabalgatarekin batera, ilusioz eta gozokiz betetzen dituzte kaleak egun hauetan. Eta urtea indarrez hasteko, abenduaren 31an, Gorbeiara igotzea gero eta jarraitzaile gehiago dituen tradizioa da. Batzuk gauez igotzen dira bertatik egun sentia ikusteko eta gurutzearen azpian hasiera berria ospatzeko. Baina gabonak ez lirateke ospatuko sosketen emoziorik gabe. Gabonetako eta erregeguneko loteriak usadio sozialak dira. Familiak eta lagunak biltzen baitituzte partekatutako dezimoen inguruan. Urtea zorionez hasteko itxaropenarekin beti. Abenduaren 22ko eta urtarrilaren 6ko emozioak jaien hasiera eta amaiera markatzen ditu.